sorpresa opariak izenpean, iten dituzu hau guztiak, eta zu sortzailetako basea, ez da? Bai. Benetako biharra ikusi zen hor, ez da? Ba, hasi ziren gure inguruan, umea jaiotzen, holan azten Bai. dira gauzasko, Vale. eta nire lankidea dan Laura, Bai. hasi izan lagunei egiten, eta, karo, pues, superpapa, ez gendun ikuste. Vale. Orduen, ba, superaita, superaitatxo, munduko aitarik onena, holango gauzak hasi ziren sortzen, eta jaiotza kuadroak. Jaiotzen danean umea, Bai. zenbat kilogramorekin jaio da, noan kuadro bat egiten dugu, eta polita geratzen da logelan. Hori izan zen hasiera, Hori izan zen hasiera. Bakarkan zeuden esan dezu lagun batekin, ez da? O, zein Beit, eske guk, gu gatoz Adigrafik enpresatik. Amurren nire gurasoek Vale. sortu zuten Adigrafik enpresa, oindala 35 urte aurten ganera. Bai. Eta alen egiten dugu, diseinatzailea gara, Vale. eta daukagu herramienta guztia. Vale. Eta orduan, behar genuen ez lagunentzako, ba egun genuen guk. Ados. Beste gabe. Bai, baliabide guztia zenituzten, eta Hori da. esan zeratik ez dugu ingo guk hau, eta euskeraz da guriantzako, ez Bai, da? baina zan guretzako denbora osoa. Bai. Da egun beten, Facebooken, bere garaian Facebooken, jarriko dugu Facebooken zeo zer. Eta webgune bat sortu genuen, baina betikoa. Etzekoentzako, ez dau denborarik etzekoentzako, orduan geratu zan hor, abandonau. Baina, egun baten heldu ziren eskari batzuk, Gipuzkoatik, Iruñatik, Eta nun ikusi dute, hau? eta hori nondik, segaitik eskari hauek. Da holan, bueno, eman barri dugu kaina, baina ez genukan denborarik, Ja. betikoa. Bai, betiko gibidian sartuta, eta hau zan Hori beste zen. adar bat, eta Da guretzako denboaik ez. hori. Baina zuek ja enpresan nahi zenuten zuen ikutu txiki bat emane, bai, ez da Bai. ez beti aitan eta gurasona jarraitu iten, baizik eta... Ez, hori be jarraitzen dugu egiten, diseinua, Bai. egiten dugu, bueno, tarjetak, daretari kartelak, bueno. Baina denborarik ez. Eltzen da arte pandemia bat, eta daukozu munduko denbora guztia. Vale. Osea, Eta- hau pandemian hasi zan ere bai orduan. Bai, uste dut 2018an hasi. Vale. Baina, bueno, benetan pandemian. Benetan garatu ja pandemian. Bai, eta sortu genuen ja Instagram bat, ja ginen publizitatea sartzen, gauza berriak sortzen, eta karo, pandemian ezin zan ezer erosi. Eta amaren urte betetzea eta ezin ezer erosi. Baina guk lanean jarraitzen genuen. Orduan zuk imaginau, Donostitik, bidaltzea kikara bat amari bizidala oionen. Eta gainera jartzea munduko amarik onena zala. Bueno, badritzen gintuen jendeak negarre zelako ilusioak indion amari, ez dakiz, pandemia izan zen, el boom honetarako. Bai, holan hasi izan. Ona. Eta orduan, lehen da bizikota, hasi zian, katiluak, kuadrituak, hori dana, txuri-txuria erosten dezu eta gero zuek jartzen dezu bai, nola egiten dezu prozesua? Bai, kikarak, botillak eta hori doa sublimazio bide. Sublimazio da teknika bat, ez dut ulertzen oso ondo zer gertatzen dan, kimika prozesu bat da, baina dauka polimero bat kikarak dira bereziak, ezin da edozeinekin egin. Vale. Orduan, beroarekin, guk inprimatzen du paper baten, eta beroarekin, ematen zaio labe bat daukagu, Bai. molde bat, eta hor 2-3 minutu, eta sartzen da tinta barruan, injektatzen da, eta ez da borrat, balio du lavagia zentzako, balio du zanerako. Eta adibidez, katiluak balio dute zutarako, balio dute kanpingaserako. Metalezko horiek dianak, ez da? Bai. Bidean jartzeun horrek, ez da? Hori dira, kanpingaserako, baina ez dute balio mikroondaserako, dira vintage. Vale. Dana ezin da. Vintage o vintage, esatea? Ez dakit, Vale. bidalpez. Igual, amurrion vintage, también vintage. Amamana, sarra, amamana, esango dugu da listo. Betikua, alegia, betikua. Eta gero daukogu beserezitasun bat bebai dela, gehiena dela personalizatua. Hasi ginen, Bai? superamama, bale? Edo munduko amamarik abena. Claro, jazten da Euskal Herria, eta bere euskalki Tani politak. amona, tani ama... Amona, amama, amuma, amatxi, ala, Claro. kikara deitzen da super eta zu jarri nahi duzuna. Hori erabaki gendun. Ona. Egia esan nire zenmeke bai, zarautzeko amona da amona, eta amama da sumaikua. Claro, Hola, bale, azten duen. Zen bezu, sumaiko amona ez du existitzen. ez, bat amuma, Amuna eta amama. Hala izatea bai. Holan grosuz, edo gehiago. Oso ondo, nahikoa, guain betu hauek organikoa bota hor bera, Bai. eta hauekin goitugu, betu. Dana txikitu behar ditugu. Batzuk behar ditut honea jartzeko
tomate saltxantzako, eta bestik hemengo barruko Txikertu zela laminak edo garratuak edo... Baina, esun bezala, bitu. Hemengo hori garbituko. eta gainontzekoa, bai, zure kontu. Txikiak, gero nola dana ondo erregoziko deun eta dena bertan gelditukoan, ez da okuitu ikan. Bale, edarto. Eta bezeroek, nahi dituen bezala eskatzen ditu esaldi horiek, edo itxita daude esaldi horiek, ginda daude ia. Apur bat danetarik. A ber, berez dauz itxita. Vale. Guk ditugu itxita, baina, depende ze garaitan, onartzen ditugu esaldi, baina beti balioko badu, orokorra bada. Zure kuadriako txiste bat bada ez. Ja. Baina adibidez, botatzen zuten faltan bat urte betetze baterako, da idatzi ziguten, eta zan 40 urte eta oberena etortzer dago. Ja. Eta zan gontzen, bueno, 40 urte edo gehi, Claro, gero zuek zenbakila aldatu eta balio balio dauen, orden egin genuen. Baina, karo, beti izan behar dau, guk onartuta... Pixka generikoa alegia, ez da? Bai, generikoa eta gero depende zelan gauzen lanez. Ja. Eta, adibidez, izenaketare badaude jartzia, ez da? Bai, hori bai. Hori daukogu exito badira irakasleentzako pariak. Bai, ez dakizu kaldarientzako paria duen, baina irakasleentzako hasi pilo berko bat. zian, bai. Irakasleentzako pilo bat. Eta jartzen da irakaslan izena, Bai. eta atzean umean izenak, eskola zein dan, ikasturtea, urtea... Osea, ondo personalizatua. Bai, horiek exito badira, esan. Ona. Eta irakaslei egia esan bai, irakaslei beti eramate zaio paria, nik ez diet eramaten olako gauzkan, guk palmeritak eta hola eramaten. Bueno, hori behestan txartu. Ondo. Eta hoi guztietan, zein da oparirik eskatuena? Ba, oin arte kikarak izan dira, super kikara, guk pioa gustatzen da, eta bestela irakasleentzako pariak. Irakasleentzako pariak dira, de hecho, sortu ditugu pak batzuk, Bai? ze, karo, gu ditugu produktu, ez dut esango merkea, baina, bueno, ez direla diru asko, 10-20 euro bitartean da, klaro. Gela oso batek erregaletea, 20 euroko zeo zer, igual euro bat umeko da. Daudan, jendeak eskatuten oskun, gehiago. Daudan egin doguz pakak, botilla kikara, oin agenda bebai, uste hori dala, eta poltza bat. Osea, kit txiki bat Kit horrela. txiki bat, bai, igual, dauganera 45 eurotik, 80 marrera, 5 euroko saltoan, uste dut, zukeituta kendu nahi duzuna. Ona. Eta orduan horre daka, arrakasta gehiena, irakaslentzako, baino aldula izan edonorrentzako, ez da, lankide batentzako, edo... Bai, izan da, bai. Vale, eta ni pentsatzen ez gehoz, ez dakit, udako sasoia baino gabonetan eta ere bai eukiko zuela desintelana, ez da? Gabonetan pilo bat. Gabonetan danentzako, gero gabonetako sakuak, Olentzero eta Mari Domingiren sakuak, horrekarri dut bat. Vale. Zein da, ber, erakutsi guri. Hartukot? Bai, noski. Eta saku hoi guztiak. Hau da handi eta txikerra. Opora, eharra sakua, Opariak sartzeko. Una. Ditugu 4 diseinu, 5. Zakit buruz egia esan. Jartzen dira nahi duzun izenak edo abizenak, izan daiteke Aspuru familia adibidez. Bai. Eta gero lan sartzen dira opariak. Eta beste daude txikiagoak. Horan bete, eta Olentzero utzi zutondoan edo arbolazpian, eta Olentzero betetzen ditu opariekin. Una, ba, ni haundi jau mesedez. Ez dakit ba. A ber, bizikleta saltzeiten, hola, Erruda igual. Ze ona. Eta, oial guztia, materia, nondikan ekasten dezu lehen gaia? Ba, danetik, esan, enpresa diferentetatik hartzen dugu. Vale, eta laizter da, maite mindu eguna, San Valentin eguna, horze, San Valentiniako tare bai hola bihotzak eta hola gartitu zue, edo... Nik uste dut euskaldunak eskarela jaioien salea. Ez da maitasun salea, Osa, maitasun salea bagara. Maitasuna soberan, no? Bai, haulan kanpotik datozen jaioiek ez dakit guztetan jakusen asko. Badaukagu, Badaukagu, Halloween da, ez dakit zeta, gau buelta ja emate guztula, ez zitzen Halloween bakarri, ez zitzen gulata. Ez, badaukagu, jargirain eta buelta maite zaitut, asko maite zaitut, olakoa baditugu. Ondo. Eta gero bebai, aitaren kuadroa, hori da top benta, zeitu etxun. Aitaren kuadroa? Bueno, aita ama edo nadakoa, baitu. A ber, erakutsi. Imagina zure semeak regaletan batzula, seme da alabak, zeiz. Bai, seme eta alaba. Seme eta alaba babitu. Hemen ipin aldozu, bueno, ze ona, argazkiek, personaliz haue, aita bardina, aita ama, amona, mama, gurosune, bale? Eta gero esaldia bebai gurosune, Kasu honetan, aita asko maite zaitugu. Ze ona. Hau lamina, kuadroa bera ez,
bueno, lamina eta zuk jartzen duzu markoa nahi duzu. Eta, zuek esaten duzu ese estilotako argazkia bialdu asko guk aukeratzeko, edo igual, ja badakie, igual ze argazki jarri, baina igual, ez da justu letretan ondo gelditzen, edo nola kuidatzen. I letra oso zaila da. Baina, izaten da... Zuzen atea behar da, hori da, ez da? izaten da, hitzak dauko zen letra kopurua gehi bi. Bi bada espada, Vale, bada eta espada. bestela eskatzen duguz gehau, edo dana-danako, bai. Una, oso dotoria egia esan. Baina, politu badera da. Eta, zenba kostatzea olako bat, jakitearren, Ez dakit, amazortzi hogei euro Eta inguru. tamaino desberdinak iten duzu, Bai, edo? bai, hau baino txikitsugoa, hau eta hau baino handitsugoa, bai. Una, ze dotoria egia esan. Baina, bueno, 20 euron bueltan dana, Vale, ez da la... Ez desorbitatua. Ez, eta detaile bat entzako, baita entzako... Ba, kuadrotxo bat 20 euro, bai, nahiko merke irutxe zai, gaina personalizatua, ba, Bai. ezin jo, be.